Ongi etorri, herri erratiko entzule. Ongi etorriak Eusko Ikaskuntzaren izenean herri erratitik egiten dugun, errazaio honetara. Eta ongi etorriak nola ez gure gaurko bi konbidatuak bertsolaritza izango dugu izpide. Bertsolaritzaren teorizazioaren inguruko kontuak, bertsolaritzaren bizipenak eta bertsoak entzinean. Honetaz guztia zute egiteko gurekin Eusko Ikaskuntzaren bi lagun eta nola ez bertsolaritzan adituak diren bi gazte, esango genuke, Joserra Garzia batetik, Arribera Aurpegi eta guzti jartzen diguna, eta Aitor Mendibete bestetik, Parrez eta bioi ongi etorria ematen diegun hoi, eskerrik asko bioi. Eskerrik asko lorengatik, batez ere nik, badu arrazoirik, egia gala zinuztu gazteana, baina... Bateko gaita zazpita besteak apur bat gehiago. Berroita... esan dezagun. Esan dezagun. Zortzera egiten bertsolaritzaren inguruan hitz egiten, bromak aparte utzita, baina lagun giroan eta bai giro posgarri eta bai honetan. Bertsolaritza gure herriaren tradizioan, beti handiz egon den espektakulua, ala herriaren adierazgarri, izaeraren adierazgarri bata. Espektakulua gehiago, ala herriaren identitate marka gehiago. Joserra Garzia. Edo Aitor Mendibete. Ez egian. Nik uste dut bi etapik izan duela, nik ere beti, baina hori bakoitzareko proportzioa aldatzen joan dela, ezta? Garai batean bertsolaritzak espektakulu ikuskizunen izateaz gain beste funtzio bat zen, nik ikuskizuna bera baino garrantzitsuagoa, informazioa banatzea, beste zeregin batzuk. Gaur egunean, guzti hori galdu da, informazioa denon eskura daukagu, nahi baina eta nahi baina gehiago zegoenik. Eta orduan, gehiago bihurtu da ikuskizun ezta. Horregatik, eman duen bilakaera ere, horrek bultzatuta eman du. Zora? Bai, ados nago horrekin, dekatzen da, gauza horrek oso nik uste zer ez da, telebizanik egin gauza batzuk espektakulu gutxa dira, hori berri dago. Eta nik uste bertsolaritza momentu honetan, naiz eta berbara galdu duen gare batean, batez ere bertso idatzi baten informazio bide bat izateko zera, batez ere Euskal Herria oso berandu arte euskarak analfabetua izan denez, bertsoa eta ez gutxi gehiago zegoen, kontu ez jabetzeko, txorikaran musoa, Bigarren Gerra Mundialari buruz, Bigarrenari buruz, lehenengoari buruz, eta informazioa listari buruz, bertso asko ezien. Nik uste egun momentuan tensio bat dago, batetik tradizio zati bat denez identitate gailu bat bada, hori garbi dago, baina bestetik gizarte honetan espektakulo moduan ere funtzionatu ez dezaken ezertetu funtzionatzen, alegia bazterrean gertzen da. Orduan, Jon Sarasuak behin da berriz esan izan duen bezala, hain zuzen ere, bertsolaritzak nire uste zerbait balin bada beste tradizio edukitatik eta beste espektakulo moduetatik diferente da, justu tradizioari traizio egin gabe, erabateko traizio egin gabe, gaur egungo gizarteak eskatzen duen moduko edo espektakulo bihurtu izana, baina sustraia galdu gabe. Eta nik hori esango nuke, dela tradizioa modu jakin batean, konstiente batean eta ohartu batean eguneratzeko egindan saioa eta aldortatik aski arrakastatxu da, ez baitio nik ikusten gizarte honetan, ez Euskal Herrian, ez inguruko herrietan, parekorik. Beraz, bietatik agian zertxo bait eta bere tamainan hartu duen gailua dugu, agian bertsolaritzarena, baina eta teorizatu aldaiteke, Joserra Garzia, bertsolaritzaren inguruan. Dago esaterik orduan teorikoki zer den? Espero dut baiet, zazpidun horri idatzi izan alperrekago dara izango zen, nik ez dut baiet, badagoela eta gainera suertea handia daukagula. Bertsolaritzari ikuspegi teorikotik heltzen digunak, lehen ez bezala gaur egungo bertsolariek beraiek eskaintzen dituelako, ez zirelako bakarrik
Nire dute txerrita inoiz jarriko zenik, pensatzen zer zan bere funtzio soziala, bersoak maila literario zeukan, literatura zan, retorika, txerrita posta jodak itzaion, eta txerritan ondoren goi ere, nik uste dut kezka hori, hau da, bersolaria bera, bere, teorizazioa beti dena oso kanpotik. Eta gaina oso interesatu da, alegia, momentu batean nazionalismoa, nolabait, ikusten du, Lago Aixieta eta Lizardi, eta horiekin, ez dagoela egiterik herriak jandezaken janari kulturalik, eta momentu batean, hor, Aitzol eta beste jende batek, bersolariak. Bersolari gainean eraikiko gure kultur proiektu nazionala. Eta, claro, horrek, ala batetik bultara ematen dio bersolaritzeri, baina bestetik deformatu ere egiten du. Alegia, espektakuloa montatzen da, txarloketa montatzen dira, eta irizpide guztiak, bai nertzekoak, bai eragiten den lana, dena dago, oso ikusten jakin batetik, eta interesatu bai. Hortzik hortzen da, literatura idatziaren ordezko betela jotzen da hortara, herriak hobeto ulertzen duelako. Eta nik uste, momentu batean bersolariak errebelatu bezala egiten dira. Eta nik uste lehen abiziko hortan, errebelio hortan, denok berba da injustuki oso tradizionaltzat eta oso atzerako izan dugun, konservadore hobeto esan atzerako baina, izan dugun bat, gala lehenengo pausa ematen dena, basarri alegia. Eta gerotik amoriza, baita ere, eta bersolari batek bere jardunari buruzko galderak egiten dituen, eta nola baiteko teleizazioa azten duen. Eta gero, nabarmen xamar, gaur ungo bersolari gehienak parte hartzen dute bere jardunari buruzko reflexio horretan. Behar bada, niretzako oso liburu horren evoluzioa markatzen duena, amoriza zaparte, basarri amoriza, eta gero, Jon Sarazu eta Meni Gainaren zozoak beledari, hor oso modu, bersolari egiten duten bezala. Sistemari gaur, baina, intuizio eta pista ikaragarriak zuen hor, nahi zuenaren bat. Eta pista bien gainean, eta bersolariekin etengabeko dialogoan, alegia ez teorizazio oso zerutziar batean, adibidez, nik uste dut eman dela pauso bat, eta balidu funtzionatzen duela, sistema horrekin nahi, konturatu gara, baina bersolariek beraiek ematen zituzten pistangatik, bersolariak ez duela inbesteko zer ikusirik literatura idatziarekin. Iritsi diteke testu bikainak sortzera, baina ez dela hori bere helburua. Helburua gehiago dago gai bateko sermoien gatik edo gaur egungo publizitatetik. Batek bere buruari plantatzen dionean, manator ni bertsolaritzari buruz adibidez teorizatera, eta lan hori egitaritzen duenean, uste zuen aurkitzen du edo ez? Nik uste dut, investigazio dikonena dela uste duena arkitzen ez duena. Edo uste ez duena arkitzen duena, beto esan. Zer ez dela nik uste ikertzen hasi, eta nik kontara itxin naiz, eta hor bukatzen da, ez? Nik uste bersoarik eta ere evoluzio baten baldin badago, nahi duen guzti ez duenik inok ez aurkituko, eta ez da zituen sorpresa asegin asko bai, berriz ere ikertzen jarreteko. Nik teziak oso gauza simple egin nuen. Egin nuen, teoria onartzen nuen literatura idatziarena, konparatu ditut hiru txartuteta. Perdón, recuentoa. Hirurogeita zazpian alako baliabide literarioak erabiltzen ziren. 80an alakoak eta aztena ez egin zuten, eta hirurogeita zazpian ez nuen topatzen, ez? Orduan, bi gauzain dezakezu, Matias Mujika egin zuena, alegia, nola literatura idatzitik estan esplikatzen berso horiek sortu dezaketen emozioa, emozio opetuko dut, baina nik hori ezin nuen egin, enaizelako emozio hortatik kanpokoa, emozio hori sentitu izan dagoa nahi, beraz, hor sortzen da, behar bat hori aldatzeko, eta orduan ikusten dutu, abester dioten bersolariek, eta zorionez, gaur egungo bersolariek, ez dira mutu, alegia, ez dute berso bakarrik entzuten, bersoari buruzko etengabeko reflexioan ari dira, ala daiko. Dudarik gabe, pixkat jabetuta baldin badaude denak, bersoa ez dela joan eta kantaten gauza bakarrik, horrek funtzionatuko baldin badu gauza asko dituela artetik. Beti geu ere kezka horrekin ez da, zer da benetan atzean dagoena, zergatik funtzionatzen du, nola inditeke hobeto, beti sortzen baldin bada ez da berso bakarrik sortzen, berso hori funtzionarazteko moduak ere sortzen dira, aztertzen dira eta egin behar da berri. Bertsolaritzak evoluzioa izan du, bertsolariak ere evoluzionatzen du, bere bizitan? Dudarik gabe. Azteko mailan, dudarik gabe, aztean inok ez dakik bersoa ondo egiten, eta pixkanako izenaka
gero eta gehiago inguratzen gara ondo dite hortara, zaizula lortzen dugun baina. Eta gero, noski, bersoan bakoitzak beretik asko jartzen duen neurrian, norbere izaera evoluzionatzen duan eginean, eta norbere pentsaera evoluzionatzen duan eginean, norbere bersokera ere evoluzionatzen duaz. Gauzak, esaten dituen gauzak eta esateko moduak, evoluzionatzen duaz, etengabe. Baldago esaterik, Josara Gartzia, abesten aipatzen zenituen zazpireun orrialde horietako lan mardu horretan esaten dena, baina bi esan ditan, baldago labur biltzerik. Ez da izango kasetaria dezkion, Azten den horietakoa era, zagian evoluzioa zain duen horietakoa ere. Bai, esateko bani duzut, lehen modu baten esan duena, hori dela, lan horren aportazioik ondiena da pizka bat lehen suelto zeuden arrasto batu, bai Juan Lekuonak eta batez ere Rosolari beraien izan dakoa formulatzea, eta legia azken konklusioa da, bersolaritza ez da konsideratu behar literaturaren azpizenero moduan, baizik erretorikaren zeneroa da. Eta horrek, ondorio ondia gazka eta honi egitzen esploratu ondorio guztiak, baina eman diguna da, lehendik intuitiboki bagenetiena, ez da deskurimentik gara ere, adibidez batetik esan, berso bikaina, bersolariak ez du berso bikainak sortu nahi, bentsat ez du hori helburu, lortzen badu postuten da, baina bere nahia da, kantatzen duen unean eta gunean, handagon jendearen gan, emozio jakin batzuk sortaraztea. Hortarako batzutan beharko du berso testu bikaina, baina beste batzutan bakarrikoa handagoen bat seinalatzea, bersokin seinalatzea azki izango du. Eta horrek ematen du dena, investigazio plano bat indezakezu, egin dezakezu gaiak nola jarri behar diren, orduan bakizu zertako dien gaiak, bakizu gaiak ez direla testo bikainak sortzeko lekua, ez da ere, baizik bersoari bere bidea markatzeko. Eta orduan, ikusten nahi da, eta zorionez, koordinazio handia daukagu maila horretan bersolariekin, eta nik uste, bersoza bekartea dela momentu honetan, beste bat batu ditu, baina nahi interesetan kontu honetan, bersolariek etengabe bere jardunari buruz egiten duten refleksio eta komentario eta trukazio horren eta pizka kanpoxiagotik eta maila marko teoriko berbara jantziago batekin ari garen hon arteko kontrastatzeko lekua. Eta hori privilegio bada, nik uste dut bersolari entzat ere, bai? Batzutan gutxinez kontraste bat eta noski guretzat. Alegia, ez da normala... Kontraste hau nada, pentenean. Kontraste hau nada, niretzako ezinbestekoa da. Bestela teorikoak beti du zera, teoria da tokatzen du, eta, bere giluratzeko arriskua du. Eta gilurak ona dira. Hor eskuditu du, ze polita dan teoria hau. Zarduan, hartuko dut objetoa, bersolaritzea, eta, juzkatuko dut, eta bihurrituko dut, nire teorian ondo egokitu da egin. Eta, balin badaukazu, justu, teorizatzen ari zaren horren eragileak, hau da, artistak, eskura, eta gaina, gauza balimadia eta pres balimadia, beraien irudipenak eta beraien reflexio suelto horiek kontrastatzeko teoriarekin, orduan arrisko hori gintzat ez daukatu, edo neurri txikia gondakatu. Aragia badakizu, une oro ari zerela teoria egokitzen praktikara, eta ez aldrebez. Zer hori baita teoria askoren, eta hori privilegioa da, eta da, dena dago egiteko. Egin duguna da, lehen labitzeko urratxe bada garrantzitsuena, baina orain ikusten dugu, ze gutxi daukagu egin da. Orduan, hori ere ordenatuta daukagu, eta daukagu ordenatuta, noiz animatzen den universitario jendea, eta noiz gure universitatetan konturatzen diren, unibersalak izateko modu ikonena dela entzuzen ere, geurea modu tajuzko baten aztertzea. Eta ez, bestetan egiten diren objektuak hartu, eta imitazio txarrez gainea, gehienetan. Eta ni seguru nago, bersolaritza oain gogoazen bidetik, pizkia gehizio sakonduta, lortzen badugu benetan formulazio estandar eta besteko modukoa ematea, hona etorriko direla Ameriketatik eta alde guztietatik fenomeno hau, munduan pare dituzuen bere mailan eta bar, pare izan diteke kubanoak eta bar, baina etorriko dira aztertzea. Orduan behar da hasiko dira gure universitateak berez, konozimentu objektu bezala
bersolaritzak duen garrantzia ematen. Esan duzu gutxi dagoela egina, baina agian asko esango dute, baina zer da, hau, eta beste modu batera zen da, nola egiteko oraindik ere iraupenik izatea bertsolaritzak, nahiko espresio bide, arraroa delako agian, eskolaritik kanpo bizi direnentzako. Nola ematen da iraupen hori Aitor? Zure kasuan, nola egiten da bat bertsolari? Bai, bueno, ez dakit, batetik horra, ipatu duzun ostan Euskal Herritik kanpo arrara, nik zure justo kontrakoa dela, guretzat da arrara Euskal Herritik kanpora, baina kontu daten egia azken urteetan, bertsolaritza bere mila formatan, hau da, improvisazioa mundu osoan egiten den zerbait dela, ez dela hain arraro egin berezi hortan ere, bakoitzak bere formula dituela eta leku bakoitzean puntu bateraino garatuta dagoela hori, ezta. Hortik kanpora, nola egiten den bat bertsolari galdetu ezkero, bakoitzak zeudena bide batetik, ezta. Nik uste azken urtetako bertsolari gazte gehienok, gutxi hori iturri beretatik egan da gatozela, zaletu, batxakoetak entzunez, edo dena delakoa, bertsolatatik pasa eta pizkenaka, bere esperientziak lantzen dituen eginean, bide horri jarraitzea erabakitzen duelako, ezta. Baina, hortan ere, kasuak eta kasua daude, eta batez ere, azken belaunalitatik atzeragoko ideiratu izkero, bakoitza gauza baten egin zen zeuduenik, ezta batzuek oso konsientekik, bertsolari izan nahi dutelako, beste batzuek, largaskan hasi eta launen animoengatik, eta beste batzu, bat emaz zeuduenik kontu dut egin gabe. Zuk ere agian, Joserra, evoluzio fisiko zen duen, jartzaile ibitako bere garai horietan, Espaldiko gara egitu. Gaza bat, galdera horta pasatu denean, Aitorren izan duenaren bidetik. Hemen, ez dut uste gertatzen denik oso bestela kiroletan gertatzen dena. Orduan, noski bakoitza dauka bere bidea. Negarri da hona da, oain da, 40 urte bertsolari egiten zana, bere inguru urbilean bertsolari giroa zeukanak. Eta ez beste biderik. Orduan, 80 garen urtea, eta fetxa guztiak arbitrario da, baina Amugizaren karriarekin lotzen denik, bertsolaritza modernoaren azkarrena, nola esateko da. Eta orduan, bertso eskola sortzen dira batetik, baina baita ere, faktore bakar bat ere ez du ez dut esplikatzen izazkean, sekula. Eta hemen ere ez. Orduan batetik dago hori, Amugizaren ekarri hori, badago belaunaldi bat guztiz jatorri esan dut universitario eta hau da, mezu komplejo modernoago bertsotan esateko, ondo esateko gai dena, eta ez bakarrik gai ruralak, eta badago gainera gun bat komunikabideetan. Eta nik uste batez ere, telebistak indarra handia daukalako. Orduan sortzen da, telebistako programak ez zuen zer egin, altaboza jarri baizik, baina altaboz hori jarri bagendu oraindik bertsolari belaunaldi bat ez zegoen garaian, jarri bagenitu bakarrik betiko gaietaz eta betiko moduan kantatzeko moduko bertsolariak, programa horrek ez zuen izan zuen arrakasta. Belaunaldi hori koinziditu zen, hor egotea. Orduan, hori berdin izan zen, zabanku zeini buruz, mundu modernoan dauden kezkak, bertsoetan integratzeko eta ondo integratzeko kapazitatea zeukan, belaunaldi bat, eta justu programa bat egotea, eta aportazio teorikoa bertsolarienak, eta orduan sortzen da elite bat prestigioa hartzen duena gizartean, hori dago. Eta prestigioa baldin badago gizartean, eta elite bat agertzen bada komunikabide prestigio zuenean, orduan gaztengan, behartu gabe ere sortzen da olakoa izateko grina bat. Lehen prozesu hori izin ez duatan, jende batek izan nahi du peña, izan nahi du egaina, izan nahi du Lizaso, Aitor Mendizute o Igazu. Mutiko gazteak, telebistatik, edo irratitik. Eta orduan, esaten da, zer pasatzen da hiri batek, eliteko, edo herri batek, eliteko kilolaria galtzitzunean. Ez da galera elitean magarrik. Baizik, inok ez duelako jokatu nahi edo ibili nahi kirol horretan. Hori galdetu atletismo suspentzen eginean. Futbolak dauka dena janda. Baina futbolari indarra handia ematen zure komunikadeetan, hori da espirua. Zerran, inok ez du izan nahi kirolari alarte duztana. Igual, itraz izango da tristea, baina hori ere, berzo eskolak, reflexioa, elite bat komunikabideetan egotea, eredu moderno bat telebistaz ematea,
horrek errezago egiten du kaptazioa, komilatean, ez? Bai, neurri batean gainera horrek ordezkatzen du, garai batean zegoen, inguruko bersogiro hori, eta nondik bersolaria sortzen ziren, garunean, ez dakit, kasu Donostia jartzeatik, Donostiko aur batek ez dauka bere inguruan alako bersogiroa, norentzateko, eskandalizatari, eta dira kasu eta kasua, baina normalean, gauruen aur batek ez ditu bersolariak entzuten bere etxe ondoko tabernan ostira gau baten normalean, nundo bersogiroa antolatu bat ez da. Horren pixkat, komunikabideek ordezkatzen dute hori, eta gainera ematen dute, bigarren pauso bat aurreago, ja ez da inguruan zaletasuna bakarrik, eta eredu prestigiorun bada, orduan, oraindik ere, gogo gehiago sartzen du, ari jarraitzeko. Eta etortu orduan, Joserrak aipatzen zuen, bersolariza moderno horren askapenen zen ezara. Bai. Izango zenun izpilurik edo... Berantako zorionaz. Bai, izpiluak dudarik gabe, guretzat, bersolaritza pixka bat ezautzen hasi orduko, azken didalako izen batzuk ez da, gaina, el alizazo, la peña, lopategien beita beste izen batzu, gu hasi ginen garaian, orduan txapelketetan, eta finaletan, eta izaten ziren izarroi, guretzat izarrak izan dira beti, eta gaindik ere badira. Eta orduan, pixka bat, ez da bakarrik bersotan gine du, beti da, neurretan, ahi bezala gine du bersotan, ez da. Igual hori lehen ezan inbeste ematen, lehen etatzen duen agatik, lehen bersotan egin nahi du, bersotan eiteko kapaz nahi zaten zen, lehen bersotan ark bezala egin nahi dut, eta bai dudari gabe guk ez nire nuke izango izar bat konkretu dauka honik, baina bai pixo bat bumo horretan izan diren izar horiekiko antzekotasun gogo bat. Eta bersolaritzaren etorkizuna, Joserra Gartzea, nonik handi joa, behin aztapen hau finkatuta, non dizun beharko litzateke behinikein etorkizun oparoa izateko. Bueno, hemen baga beste elemento bat aipatzen zuguna, eta gu berizten dugu, beharra gure eskerga barrukoa egititze dutena guletzen dutela, baina berizten dugu bersolaritza eta bersogintza. Eta hain arte gehien bat mintzatu gara bersogintzaz, dezinbestekoa da biak aipatzea lotuta daudelako, baina bersogintza ditzen dugu, bersogintza da berez hau ditu dutena, hau eta da jartzen dieke, bai, zango nuten ez egin dikatuz. Eta reakzio lan hori. Eta jarduna, eta inguruan sortu dan inguru soziala, hori antolatzen dan, txapelketa zergatik, zertarako hori inguruko movimentua hor partatzen dute bersolariak eta bersolariak eta antolatzaileak eta hori da bersolaritza, zintzu zabalean. Eta nire uste dut, hau dena beste elemento bat ere kontatu behar dela, eta da, uste, autoerakundetze bat izan da sektore honetan. Eta alde hortatik ere eredugarri ditzen zait, nola negarra egiteari ustea, utzi, eta nola sortu den, bersozale elkartearen inguruan, batez ere, alako autoerakundetze bat, eta erabakiak protagonisten esku hartzearen zera bat, askotan nazkagarri, itogarri egiten zaiguna, hortartzen gane, gauza gehiagik dagoelako, baina bestaletik hotzean konsideratuta, hemengo gure etorkizuna beste alor kulturaletan ere aurrera eramateko guztizia eredugarria egiten zaitana, ez? Eta horren, bersolaritza horretan garbi dagona da, bidea oso garbi dago. Osea, bide horretatik segitu behar da. Hori da gian bersolitzak, edo bersogintzak duen indarra, autodidakta izan dela bai modernizatzen, bai erakundetzen, bai bere burua reivindikatzen. Bueno, autodidakta izan da autonomoa, izan da esforzo bat egin da, sektoretik bertatik, uko egin gabe, gauza, ez da erori, oain zer behar dugun hoiz egiteko politika epe motxeko horretan, egin da, denon arteko diskusio batekin, horizonte bat, jarri da. Zuzena edo okerra, baina bentsat, epe luzeko kontuak dira. Adibidez, telebistarekin, zeinek egin dut uko bersolaritzak egin zion bezala, 2 urtez telebistan agertzeari, konsideratzen zalako ez dela duina ematen ziren tratamentua. Hor da, reflexio bat, igual oker jokatu denean. Baina hori ez da egin datuta, azarretzen gara eta ala, fuera, ez. Epe luzera, ez zaigu komeni, bersolaria nola, ala, ordu guztietan agertzea. Eta badakigu behar degula telebista, baina komeni zaigu momentu enten ez zenbatetzea. Horrek, azken batean, lehen esan dudan tentsioa. Tradizio kontu batekin, identitate kontu batekin nahi gara. Baina moderno izan nahi dugu, egon nahi dugu modernidadaren zirkuituan, egon nahi dugu izartearen toki relevantetan. Baina ez gaude prest, euri izaera galtzeko. Badakigu, egon behar dugula prest, itxura pixkat aldatzeko.
prest gaude, ez dugu puru-puruak izan nahi, ez dugu zortziko txikia makarrik kantatu nahi eta beti doni berian. Baina ez gaude prest, ez da ere, boleroa kantatzeko. Eta hor, tensio hori, oso aberazgarria, da. Eta hori egin da, berso leztara elkartean, eta horrek ematen dio guzti honi alako asentamentu bat, lehen esan ditugun investigazioak topagunea da, arilarien eta teorikoen artean, dokumentazio zentro ikaragarri bat sortu da. Hori, bide hortatik zeitzin berata ikusten da, webgune bat, eta liburuak ingles, eta hor badoa. Hor, nire esango nuke, segin behar dela modu honetan, aldala jende gehiago sartzen dela batzuk irrazteko zazpimila lanetatik. Hori betiko arazoa. Baina, berso gintzen, oso arriskugarria da esatea, nundi joko dan, nundi izango dan berso gintzaren bidea, ez da garbi. Nuke garbi urrengo berso nola kantatuko duen ere askotan, ez da. Kontua da, bai jarri diala, horizonte bat jarri dek, zerumu bat eta helburu batzuk, baina gero hortara nondik iritsiko garen, pixka bat, evoluzio berak markatuko dik, ezta. Zorionez, horretarako, bai orain arte eta bai hemendik aurrera ere, Bersosa elkarteak bateratzen dituena, batetik sortzaileak, bestetik teorikoak, nore batean persona bera direnak kasu askotan, eta beste batetik eragiteko aukerak, ezta. Alperrik litzateke guk teorizatzea hau eta beste egin behar dugula, gero hori egiteko saioak, hori egiteko lekuak, ez daitu neurri batean, geuk ere gure esku hartzen, edo eta eintzat geuk parte hartzen hortan, ezta. Gaut esateko, txapelketak ez pain ditugu kantolatuko, eztabaidak ez pain ditugu kantolatuko, telebista eta irratietan bizka bat ez pain duke jarrera bat landuko, alperri ditzateke esatea ontara eta beste ontara eritxin nahi dugu, gero geu biderik ezin badugu, hautatu ez nahi esateko. Modernizazioaren helburu hori, muga hori, igarrotan dago ledanik, pertsoleitza bada modernoa, bada gaurkoa. Izan dudana da, aitorra izan dut zela, irizpide oso garbi dago. Guk ez dugu nahi bersoa museoko ikusgarri moduan, edo ikusgai moduan. Guk bersoarekin egon nahi dugu gizartearen toki errelevanteetan. Hori esaten erreka da, eta hori ez dut uste momentu enten elkartean inok dudan jartzen duenik. Bertatzen dena da horrek, irizpide nagusi horrek, etengabe gauzatu behar duela erabaki txikiagotan. Eta hor, modernitate hori, modernitate ez da gaina modernizateari, relevante izateari da. Guk nahi dugu baliagarri izan dira bersoa. Baliagarri da, komunikazio tresna bat izan dira geure identitateari zerbait aportatzeko, baliagarri modu askotan, baliagarri espektakulo duin bat eskaintzen diogulako hori honi, eta baliagarri mundu universitarioari eta ikerketa mundu mundialari eskaintzen diogulako, orain, gaudelako eskaintzeko moduan, analisi objeto bat, baina ikusten ez zuena eta aztertzen ziren asko baino behar. Eta horren froga da, liburu, Sarazu bat Andoni Gainakin eta iduro ginen liburu hori, adibidez, edizio bat inglesez egin bialdu dugu Ameriketara, eta 8 adituk hitza eman dute, eta oso interesatuta da, liburu irakurri ondoren, pare bat egunetan renon gurekin hortaz hitz egiteko. Hortaz. Eta hori dira, tipo batzuk nire zautu zitunak, eta nire esten dituzanak, hoiei irakurriz argitu zaizkidalako bertsolaritza eguzko gauza batzuk. Eta orain, horri esker, alegia, guku magina, beste guztiak, gotorri guztietan egiten dena egin zen dut, noa zuazte gizako. Eta aldiz, geurea irizpide estandarizatuekin ulertzen eta espiratzen jakin dugulako, interes mundiala du guk geureari buruz egin dugun azterketa horrek. Eta nire nuke ia hortaz konturatu beharrekoak. Eskandalo bat iruditzen zait, eskolariko unibertsitatean eta hemengo beste unibertsitateetan, adibidez, haintezi eta ikerketa lan gutxi egitea horri buruz. Eta beldur naiz, zenbait eskeratan, ez dute nahi konsideratzen, bersoa ditza, gala, gazterreko, polita da, kanpoko lagune irakusteko bira zorla gira, paiasoa betela guretzen, eta ez da ikerketa objeto duin bat. Eta nik uste hori da miopia erabatekoa. Hain justu ere,
hortze daukagulako guk ikerketa benetan mundu mailan relevante izango den ikerketa egiteko gaia. Eta jendea ona ekartzeko eta guri laguntzeko bidea. Bai, beti eta guk ere eskolan genen herri batean ajean entzatala aztertzen genuen, eta oso, tradizio bada, tradizio polit bat da, eta mantendu errena, eta ez. Basolaritza mantentzeko, nuzu dut ez dagoela gain aleinik egin beharrik. Basolaritza biziera eta bere burua mantentzen du, eta bere burua elikatzen du aldertatik ez da. Nuzu dut, akatz ondia dela pentsatzea, basolaritza da, ez dakitze arte zaharkitu bat, oraindik egiten dena, eta hori gu biltzat oso gainditu daukagu, ez da. Basolaritza oso gauza bizia da, oso gaur egungo mundura gainea, bizimodura ere, oso ondo okit. Artelan berezia, raro, kobazuletako pintura bezalako gauza bat, mantendu jarra nahi, egunero sortzen egia dut, egunero gauza berri sortzen egia, eta bartaz kontu dut. Gainera bertzak egiteko moduan ere, bapateko tasunak bere indarra badauka, baina espezializazioera dondo maitzuko egin da, Bai, dudarik ez dago. Berso saioen bilakaeran hori garbi ikusten da, batetik, berso saioak ere, ez dira inbeste lehentzaten ziren bezalakoak, egun osoan herri batean egon, 12-14 ordu, ez da egiten bat bersoaldi egin, jendearekin hitz egin, bertako jendea ipatu, bai, hori egiten da, eta nire izan bintzat erarra da, hori egiten polita da, baina egiten dira berso saio bereziagoak ere, egiten dira berso saioak beste intentzionalidade bat egin, propio, asmatu da baita ere uztartzen beste disiplina batzuekin, dela dantza, dela musika, dela marrazki gintza, dela, egin beste saiakera batzuk, hortan ere evoluzionatu da, eta gero baita ere nosi berso aleak sortzerako garaian ere evoluzio bat ikusten da, ezta. Zeren Joserrak esaten zuen, garai batean betiko gai buruz kantatzetik pasada, ideia komplexioagoak, ideia nolait ezareko, gure egunerokotasunetik kanpoko idei buruz ere bersoa sortzera, eta horrek etengabeko evoluzio bat da, ezta. Ideia berak azaltzeko berso ezberdinak, modu ezberdinak lantzen ditugu, gero eta gehiago, eta lantzen jarraituko dugu noski. Profesorra, mundu akademikotik, mundu unibertsitariotik, zen nuke gonbidatuko azaltzea, zen duzuna zen da gero, edo nor, gonbidatuko zen nuke azaltzea, konbentzileko eta esateko haitu. Ez hemen dakazuna eta jara monik egiten ez diozula. Ez, gaia ez da bakarri besoa egiten gertatzen. Nik ikusi izan ditut azterketa ikaragarriak, tokatu zera lako sobertzutik, kable bideko telebistari buruzko zera bat, ikerketa handi bat, hemengo unibertsitate publikoan eginda, adibidez. Eta hori dena, markatzen du, aurki hori gana 5 urte, honik pay-per-view hori bezautzen ez zirenean hemen, ezten zuen, Ameriketan ez etorriko da, pay-per-view eta etxe bakoitzean egon golea, 150 kanale eta ez dakizte, eta hori izango da telebista etorkizunekoa. Eta hori dena ikusita gero, eta, txosten horren, zera bat, txosten horri buruzko itzaldi bat entzun da gero, nahi galdetenean, eta pentsatu duzue, ikerlari talde bat, ez dakitzen bat Turkian, Euskal Herrian egin du hori dena, oso goi mailako ikerketa, Euskal Herrian egin da. Euskal Herriko Unibertsitatea omen da nortan, ezta? Eta, orduan, eta konsideratu duzu atalen batean ze gertatuko dan euskararekin panorama horretan, alegia, guain ETV balimada, dago EITB edo euskarazko beste katek eta denak, balimadia airean dagoen mezuaren euneko bata, esaten bai dazu, 150 kanale egongo direla, orduan, zein behar dugu euskararekin? Hori ez dugu pentsatu. Hori badago. Eta iruditzen zaila gainera, horretan sartzea dela aldeano izatea. Eta aldeano izatea da horri ez egitatzea. Hor ni badakazitza bat, nire filosofo favoritoetako bat, Zeber Ruberte Bentosena, eta da, erderaz, esango dut, hola ikasi nuelako, erderaz, vulgar es siempre y solo la incapacidad de dar cuenta de la propia coyuntura. Eta hortaz geha konturatzen, gu vulgarra geha, bestean moderno modan dagoen hori lekikopiatzen. Ez gurea ondo ematen. Azkena ez bulgarragoa gera, ez egin, nola esan, ez tokatzen da egitea. Programa La Rosa telebistan, guk ere bai. Gutxiago dian eta lutzatiago gehan, egin du La Rosa ez, laranja kolorekoa. Hortxe gea bulgarrak. Eta unibertsalak gea, geureari buruzko reflexioa eta geureari buruzko azalpen ematea duinki egiten dugunean. Eta duinki izan nahi du, renuntziatu gabe rigodeari. Ez,
gora butarrak, hori ere, ez da, hori bai dela bulgarra baita ere. Baina geure konjunturaren berri ematea eta hemen daukagu altxor bat muñari izatea, eta bestetan ez daukan, beste inun ez daukan maila dauka hemen. Hori da, benetan unibertsalerako bidea. Eta ez da besoa ez da mania zaiola. Ordanik, etzipena da nire jarrera hortan, ez dut inoa konbentzituko. Konbentzitzeko modua beti da, bera, literaturan pasatzen zaiguna. Noiz aitortzen zaio euskal literaturari maila baduela. Azagari, kanpoan zari amatzen direzenean. Gure estrategia hori da. Joango egarrenora, eta lortuko dugu mundu mailako adituek esan dezaten zerbait bersolaritzaz. Eta segurazko esango dituzte oso gauza positiboa. Eta haiek hori badiote, orduan batzuk hemen kaso dingo diote behar den dutela bersolaritzari. Tristea da, baina ala da. Bai. Eta segurekoak zarete bersolariak? Bai, hortan garbi dago, ez da gu garbi daukagu bersolaritzak maila duen eta zenbat eman dezakeen momentu honetan, aurrera bida dute gehiago eman dezakeen garbi daukagu zenbat eraino. Baina, bai, egia triste askotan izaten dela, kanpoko batek esan behar dela gure ondokoari, gu zerra egiten nahi garen. Ez handit ez honak oze txarrak garen, baina zerra egiten garen ere, munduaren beste puntako batek azaldu behar dio gure bizilagunari. Eta gure bizilagunak zergatik ez du hori ikusi, gure abizat askotan nik egizaten kezka. Ez dakit, agian oraindik ere batzuk konsideratzen duterako lehen ezaten duen literaturen azpigenero, eta azpigenero da neurrian, zakarako ikertu genero potentoa balima ditu literatura, ez da? Eta orain egiztea pentsatzen jarri, igual ez dela ala, ez da? Eta, pixkat, Josarrak egindako lan hori, eta hortan oinarrituta inokasi nahiko balu pentsatzen zenbat aztergai dagoen, eta zenbat lan egin daiteken hor, pentsa. Hori agian denaren bizitaren esparru guztietan gertatzen da, askotan kanpotik etorri bat direla zatea ez hau ondo dago dut, eta badirudi kanpoko label horrek edo baduela identitate kutsu handiagoa gertatuak esan izaketen da baino. Gertatzen da literaturan sariekin, gertatzen da kirolariekin, eta kirolariak kanpoan egin behar du marka bat, hemen aintzat hartu izateko, eta nik hori aspaldi ditzen diot homologazio konplexu zatu badala. Homologazio komplexua jota bizi garela dirudi eta askotan, pentsatu izan dira baita ere, homologazio komplexu horren ikuspegitik diseinatzen direla kulturpolitikak, telebista programak eta programazioak eta aba. Eta horren aurrean agian ez da hobea bakoitzak berea egitea, eta zeta hemen gaude barazi guzertzen ari garen, ez gara zertan alutakun behar eta denborak bakoitzak ere ezean ipiniko du. Ez, gu ez goazelako eskaintzen baizik. Ezkean ez den dugu egin erakun behar. Baina guri interesatzen zaiguna da, bestei esplikatzeko daitezian, geure buruari garritzen. Niretzako, eta ez duet Andoni eta Ionentzat eta gehiagunentzat ere, euskaraz egin genezak liburu hori, euskara utxean, eta egin duen airean. Baina desafio esan, idatzi erderazin, gaztelera, jatorrizko zetari propio egin duen. Zergatik? Uste dugulako, batzutan euskaraz ari gehala, jakintzak ematen ditugula gauza batzu gero sortzen da alako konplizidade moduko bat, ez? Eta gero, esplikatu behar balima diogu euskaraz ez dakien bati, zergan bertsolaritza, orduan galditzen dira. Hori, fakuz esplikatu alizateko, euki behar duzu marko teoriko bat, eta gauza guztien errazioa eta osotasunaren berri ematen zuna. Hori gabe, egin dute da, eta hau bersolaria behontzan, eta hau eta oso nala, eta zagitea, ez diezu ematen benetan bersolaritza zergan, ez daukazu, tresnarik hori adirazteko. Zergan, guk, kanpotarrei ezkoaz, hori, espantu beria batan esan dudana, ezkoaz Ameriketa hortara, gero hemen egin dut. Elkatzen dugu hori gertatuko dala. Ego Ameriketa goaz, nahi dugulako, guk egin dugu esfuerzo handi bat 5 urtean, bersolaritza euskera aparte dutzita esplikatzeko. Marko teoriko jakin bat hartu dugu. Eta hain, konfrontatu nahi dugu, ahozkotasunean, tankerako ikerketatan, eta gu baina askoze ikerlari famoso hauak eta bilagoak direnen, iritzia kontrastatzea goaz. Eta esperantza daukagu, gauza batzuk, esango dutela, hemen oker zaudete. Baina badakigu seguru gainera, beraientzako aportazio handia dela gure gana, bere oker ez da guzti. Hori da, helburua, gu ez goaz. Hemen gero, ez ez. Baina, kalkulo egin daukagu, hori gertatuko dela, tamanez. Azken finean izateke, mundu da zabaltzen da esatea, guk hau daukagu,
daukan maila dauka eta daukan azterketa maila dauka eta, bueno, barrenora joan behar baldin bada hori izatea, oso ondo, eta txinera joan behar oso ondo. Bakarrira kontu daten gerala tristea dela aurrena ara joan behar dugula. Beste, esango bali dute aurrena, bueno, hemen aztertuko dugu, eta vale, ondo, eta esango dugu, bueno, aurrena aztertuko Galizien, eta aurrena beste numeren, oso ondo, baina lehenengo deia kanpotik etortza triste, besterik gabe. Eperik dago horretarako, guztirako? Bueno, eta presa egiteko, momentu enten uste gaudela edozen ekiditeko momen. Teorizatu dugulako gure burua, aklaratu dugu, mapa bat dugu, ez gaude intuizio utxen mailan, intuizio utxen mailan zoenean, hizkuntza aldatzea azki da, gero ez dakiteko zeratzen dugu. Adibidez, beti betiko kontuak esaten ditugu, bezolaria berezkoa da, edo sortu edo egin egiten da. Bueno, hori ere badago teoria, baina gain, hori badakigu esplikatzen, erderaz, eta gainera, badakigu horrek zertoki daukan osotasunean, eta lehen, erderazan, hori sortzen zen, hori sortzen zen. Balio du hendik konsiderazio horrek, baina dago, zehazan, ez? Eta, ez dakit galdera zintzen, FP-ena, baina... Bueno, bai, errenokoa, izango da, zugazko maiatzaren erdialdea, eta gero udazkenean, dozor partetik ari da, beste... Mundu mailako topaketa bat edo egiten antolatzen, hemen bertan. Teoriko praktikoa. Teoriko praktikoa, bueno, pixka bat, bai ikertzaile eta baita beste puntutako sortzaileekin ere, elkartrukatze bat. Teoriko praktikoiek ere bata bezpen horren dipintzeko eta dekentzatu dugun, bertsolaria sortzen da, ala badaka berak zerbait barrendikan, aspektu praktikotik eta aspektu teorikotik, non ikusten da, berreinak aldira iriziak. Nik guztut, aldo handiri ez dagoela. Nik guztut bertsolaria alde hortatik, futbolaria, margolaria eta beste dozin bizulako dela, ezta. Behar ditut doi batzuk, berezkoak, baina nire zeurenik 3 urterekin ez nekin toxiko handi bat zartzen, eta hori ikasi garrizin dut, eta doinek ikasi garrizan ditut, eta bersotan jartutzearen, noretuzteko arauak edo zerbine ikasi garrizan ditut. Orain, zeurenik ere, baditut, jaiotzezko doi batzuk bersotan egitea arrezkin diaten ez. Osorrak hartu bat zela bakazut hori teorikoa. Berdin, esamarra galdera hori dela filosofiako lehendabiziko galderetako bat. Esan edut, hori ja presokraktikoetan dagoela, alegia. Zugakizuna komunikagarria da. Eta hor, bi alde dago, eta hori arte beso izan zentratu gara, beso gintzen, eta ni beste gauza esanen nuke. Gauza bada nola promozionatu, nola esplikatu behar duen beso gintza, baina oso da komunikagarria beso gintza. Alegia. Jaio, bakoitzak bere talentu, hortarako talentu mailarekin jaiotzen da, eta hori, hobetu liteken edo ez, hori da galdera. Nik uste dut, ez dagoela segurtatzeik, beti hobetu litekeenik bersolari bikain izaterako mailaraino, bersotan, kuadrilan egoteko igual bai, eta noski bersozala izateko ere bai. Eta horretaka beste puntu bat, hori ere, 5 urte amazki horretan. Bueno, momentu honetan ez euskeraz bakarri, baina guri importatzen hori da. Hizkuntza guztietan ari da zabatzen, hizkuntz komunikazio gaitasun gainbera ikara arriba dagoa toki guztietan. Eta gaztenetan gehiago. Aldiz, ahoz ondo edo egoki arrakastaz hitz egiteko artea geroz eta eskatuago da, geroz eta garrantzitsuago da gizartean. Nola izan dituzte hain tontua. Batez idauko problema bat, komunikazio gaitasuna ahozkoakin batez ere. Beste daukagu, ahoz hitz utxez, gizartean arrakasta komunikatiboa lortzen duten tipo batzuk. Nola daike inori ez okurritzea, esatea, behar bada bersolarien gatik ikasi dezakegu nola egiten dan, edo gutxienez jende aurrean hitz egiteko ahozko komunikazioaren lege minimo batzuk. Nonbait esortzen bali bada gaztagile hon bat, zeitu joaten besteek, nola egiten duzu gazta. Denok ez dute lortuko maila bera, baina gazta onak egingo dituzte. Alegia, bersolariei begira, ez du, berso eskoletan noski, jaten da nahi duena, eta hor, egitiko dira, bersozale hon izatea, bersolari handizteko izatea, bersolari bikain izatea. Hor, berezkoak asko du. Baina berezkorik eskatzen ez duena da, baldin badaukagu izarte honetan, hitzutzez arrakasta lortzen dutena. Zergatik ez du aztertzen, ze estrategia erabiltzen dituzten, nola egiten duten, eta hortik ateratzen digu gutxieneko estrategiak abildade batzuk, denentzat eskola araituan adibidez. Ez aldugu esaten ahoz komunikatzen aztu egiten ari zaigula. Ez aldako problema latz batoz.
baina probleman soluzioa bertan dugu, nahi izan ez gero. Hortan ere, ez da bat ondia dugu, ez da nik uste, berezkoaren rolloa badauka horrekin, zer ikusirik. Eta bersolari du egin duguna da, metodo bat, egiten nahi gana, baina aplikazioa pilotoan dago, bersolariak hartu berso bat, umentzako gustagarri izaliteken gai batean, ikusten dugu, bueno, zergatik gustagarria, alegia, zergatik egiten digu kirima edo zirrara barruan bersonek. Da, ikusi, ez egin du. Bueno, baina guk egingo ditugu gauza antzekoak, baina izlauz. Irratirako baliz bezala, eta ba. Horretan ari da. Baina horretan ere, badirudi, egia esan eskaera ondia daukagu. Baina laguntza desente eskasa. Bai, askotan gertatzen den gauza bat izan da, Bai, ez da egit, askotan logika utzea delako, ez gu baldin badakigu, ez dakit, kirolariak edo beste edozen disiplinatan, norbaitek zerbait ondo egiten duela eta parekoak hori falta duela, ikasi dezakaren gandik beste irabe. Igual ez da izango eliteko kirolari du ere, baina ikasiko du gutxieneko maila bat, hartuko du gutxieneko maila bat, bere eguneroko beharretarako. Berdin zait, ez da bila den, eta kasuntan, auzo komunikazioan. Ahozko komunikazioa izpide izan dugula ere irratian eta bertsolaritza maigaineratu dituzuela. Gainera, teorizazio lan hori egin eta gero, gai interesgarri ugari maigaineratuz diogun bezala. Beraz, eskerrak duei, Aitor Mendilutze eskerrik asko eta Josera Gartzea eskerrik asko zeuri ere. Ikusiko dugu bai, Sarasuak eta Gainok eta Hirurak egindako lan horrekin zer. Eta, kontinean, zein den bertsolaritzaren eta bertsogintzaren etorkizuna eskerrak dueri. Horiek beraz, Josera Gartzea eta Aitor Mendiluzeren hitzak bata bertsolaria, bestea teorikoaren bertsogintzan, izan ere esan bezala bertsolaritzak eta bertsogintzak baduelako zer esanik. Eta hori egin egiten dugu gaurkoan ere hemen Eusko Ikaskuntzaren izenean bertsolaritza, bertsogintza maigaineratu, eta plazauran egongo bagina bezala bertsoa zuen ganatu bertso honekin eta reflexio hauekin guztiekin. Eskerrik asko eta horren arte, adio, bezorkara bat Eusko Ikaskuntzaren izenean eta baita neure izenean ere, Urko Iriozalaren izenean, adio.